Bueno, beste norbaitek igual egin du, ezta? Eta GPT-ri idatzi euskeraz entretenitu da, eta gauza asko ondo egiten ditu, eskatu nion, imaginatzea Godzilla dela personaje monstruoso bat, eta Ibar suntxitu nahi dula. Eta esaten du, hainbat faktore kontuen hartu beharko dira iriba suntxitzeko. Eta lehenbizikoa, iraileko tamaina, bigarrena, erdialdeko presioa, gizakiak bizi egiten dituen arroka, komustadurarekin arazo asko duzka. Ez beti, batzutan ondo egiten du, hau da bat, esan gehiegi bilatu gabe topatu ditu dana gaizki. Hori izan GPT-3.5, ordaindu gabe dagona, eta hau da Bing, hau da Microsoftek erosi du, eta berak ere eskaintzen du, eta gauza bera galetu nion, eta esaten du, ni Godzilla naiz, eta nire indarrak ezin dira geldi arazi. Ibar, zure eraikin altuak eta kalestuak ez dira nire kontra egin ahal. Hombre, ez dago gaizki, baina komustadura, arazoa dozka. Orduan, hor dago,